Webguneko bezeroaren gunean, kontratatuak dituzun zerbitzu guztiak azkar eta erraz kontsultatu eta kudeatu ditzakezu. Hauek egin ditzakezu, zure datuak aldatu. Zure fakturak kontsultatu. Eskura dituzun puntuei buruzko informazioa ikusi. Telefonia finkoko, telebistako edo interneteko kontsumoen xehetasunak kontsultatu. Pasaitzak aldatu. Gainera, zure produktu eta zerbitzuak atalaren bidez, hauek egin ahal izango dituzu. Zure produktuak kudeatu, tarifak kontratatu eta zerbitzuak aktibatu. Azkenik, laguntza atalaren bidez, besteak beste, kontsulta bat egin dezakezu foroan, matxura baten berri eman eta erreklamazio bat egin. Azken batean, alta eman besterik ez duzu zerbitzu horietara guztietara zure ordenagailutik eroso sartzeko, eguneko edozein ordutan.